Ia, orduan, eta Gastaizelan zeukitzen zendu zen Gaztaik, gero? Bai, da beronen aiteke lagundu tozten, da, en fin. Da zelan itzen da, Gaztai? Ba, Gaztaia ekarten dugu esnea, da bota bezu beste katxarro batera, ezta? Paseu indiozu trapo beteki pasetan gindun, ez diten joan zulerik, sarraparrik, ez. Da gero, ininte zindun, 28 dela duen. Eta hori zelan neurtuten zenduen? Hori medidorra eukin gindun. Gure eman denporan ez, Ez, zure eman denporan zelan itxeren? Ba, esku egaz, Ba, esne ekarri, toto zan da, zukar ditu buru berogaz, gabitu berogaz. Berotu, porbet, zer mini bezuen gaurritxu, eta emana proretzuta. Ordu nintzen. Atzamarra, ez da? Atzamarraz. Bai, bai.